Beste aste batez zuekin, IKTB Agenda Kulturalean. Cirque du Soleil. Kanadako artista kaletar batzuekin hasi eta gaur egunen arte Cirque du Soleil ez dio sormenari etxi. Lanean hasi zirenetik 1984an 200 hiri baino gehiago bisitatu dituzte eta 80 milioi pertsona aho bete hortzutzi. Laster ikusi ahal izango ditugu Bilboko Botika Zaharreko Erriberan martxoaren 26tik aprilaren 19 arte. Ontarioko 25 urteko abeslari gazte honek bere azken diska aurkezten du Bilboko Euskalduna jauregian. Musikari honen lanak folk, blues, country eta jazz nahazten ditu atmosfera berriak sortuz eta bere estilo pertsonala era nabarmenean ageriz. Cello solo, little double stopping, bow from my headphones in the blue ridge, out walking at noon, peering under the wide of the daytime. Fanboys filmea. Jada, aukera duzue Fanboys filmearen lehen trailerra ikusteko. Kyle Newmanen zuzendaritzapean eta aktore gazte berriekin bere lehen filmea osatu du. 1998an Star Wars filmearen 4 fan bidai luze bati ekiten diote lagun baten azken desira bete nahiaz. Humorez beteriko historia honek arazoak izan ditu estrenatzerakoan, badirudi erreferente nabarmenak dituela George Lucasen La amenaza fantasma filmearekin. Skywalker Ranch. It started as the ultimate heist. Linus laid the whole thing out in 5th grade. What's your game plan? We storm the ranch or we die trying. Somebody tell me what the damn red button's for! It's light speed, kid. Light speed. Yeah. Punch it! Fanboys. Anima Basauri 5. edizioa. Basauri Bizkaiko nazioarteko animazio zinemaldia. Anima Basauri zinemaldiaren 5. edizioa ospatuko da martxoaren 20tik 27ra. Bertan, luzemetrai eta laburmetrai ezberdinak ikusteko aukera ezin hobea izango dugu. Beraz, gonbidatuak zaudete. Informazio gehiagorako hor web orria. www.animabasauri.com Hau izan da dena. Hurrengora arte. Aio!